Igande batean, konkretuki, Angel eta Uxue, elkarteko bikide, jeizten aiziala menditik, Erniotik, hurbildu zian Txorroteko isurbidea ustetan, garbia eta beti bezala egongo zala, eta bapatean topo entzuten zabortegi batekin. Eta horrek eman zion nolabait hasikina guzti honi. Elkartearen helburu nagusia da Euskal Herriko ingurune karstikoak, bai exokarsta eta bai endokarsta, garbitzea eta akuifero karstikoak immakulatuak mantentzea. Eta horren arira oso argi gendunez, behetik gora eta goitik behera egin beharreko kontu bat dela, hau da, herritarretik goi administraziora eta goi administraziotik herritarren ganako feedback bat egon behar dula oso argi daukagunez, horrela, elkartea sortu gendun, udaletxeekin eta hartu emanetan jartzeko eta hitzarmenak egin ahal izateko, Arantzadirekin ere hitzen gendun, nolabait ondare arkeologikoa topatu ezkeo garbiketetan, beraiek etor daitezen eta beraiek egin ditzaten beraien indusketa lanak, eta horretan egian. Kantaka batzuk pixkanaka. Egon gara Txorrote eta Alize Handiako kobasuloak ikusten, eta dira inguruko kobasulo handienetakoak, handienak esango nuke, eta ikusi dugu zabor pila bat daukatela. Kasu bereziak edo arriskugarria dira akuiferoarentzat, Salubitako iturburuarentzat, ze, bi leku horietatik ura sartzen da. Orduan, leizetara zuzenean beheko aldera urak arrastak eraman dezake kutsadura eta horrek eragina eduki lezake Salubitako iturburuan. Momentuz ez da eseri igartzen, baina horrek ez du esan nahi, etorkizun batean igarriko ez denik. Eta horretan egia, momentuz katalogoa osatzen ari gera, urte amaierarako Tolosaldeko puntu bentzen katalogoa osatu edukiko dugu, hori diputazioari emango diogu, ingurumen sailari, eta espero dezagu, datorren urtetik aurrea, jada garbiketekin hastea. Hau plan piloto bat da Tolosalderako. Orain, Tolosaldean funtzionatzen badu, hemen finkatuko ditugu protokoloak, sistematizatuko ditugu lanak, eta helburua izango litzake Gipuzkoa osora, eta zergatik ez, Euskal Herri osora zabaltzea ekimenak, funtzionatzen baldin badu. Momentu honetan gaude Salubitar iturburuaren puntu batean. Hemendikan urtetzen ari dian ur gehienak sartzen dira Albiztur eta Bidania inguru horretan, baina Salubita dago justo Tolosan, eta emaria 650 litro segundo ingurukoa da. Eta aldaketa klimatikoaren ondorioak pairatzen hasi garenez eta ez dakigunez zer gertatuko den etorkizun batean, batez ere gizakiaren gure onura bakarrikan ikusita begiratuta, iruditzen zait oso importantea olako altxorrak babestea. Horretarako oso argi daukagu herritarren parte hartzea ezinbestekoa dela. Helburua da beraiek esan diezagutela pixka bat ezautzen dituzten puntu beltzak eta horrela ahalik eta katalogo osatuena eduki genezan. Eta gero, garbiketa hauek egiteko dirua behar da, horrengatik jo dugu goi administraziora. Horrengatik uztartu behar ditugu biak, bai administrazioa eta bai bizilagunak.